Ba, Ratxaldeon, eta eskerrik asko deliberazio latuaren e, gogo eta honetara behur biltzea e, gaurko e, hogeita amar minutu dauzkagu, gaur hogeita amar minutu edukiko ditugu deliberazioari buruz e, gogo eta eta sola saldi bat izateko. Guri aldetik e, prestatu ditugu lau galdera, eta gero bai zabaldu nahiko genuke, ba, gogo eta besteokin ere hori egin izateko. Arantzazula betik, e, ari gara gobernantzaren berrikuntzan, e, eta lankietazko gobernantzaren inguruan bai ikertze, bai esperimentatzen, eta demokrazia deliberatiboa, herritarren batzarra, kasunetan, e, bada tresna bat modu bat lankietazko gobernantza praktika, praktikara eramateko. Eta e, arantzazula betik, bi herritarren batzar sustatu ditugu, Bate Gipuzkoako herritarren matzarra eta bestea tolosako herritarren matzarra. Tolosan ari gara ongizate emozionali buruz e, lanketa egiten eta memi pertsona daude batzarrean e, parte hartzen dutenak. Bai, zurione bailuke, bera zuek ere, ez, e, ba, nebe guzuek bai, arpenik egin. E, gero ongo da tartea. Baina gaur bai e, fokoa jarri nahi genuen e, Gipuzkoako matzarraren e, artean. Eta hemen e, dauzkagu bai e, aldunditik, aldun Mikel Pagola, Arantza Solabetik, Nahi Aragoia, Zuzendari Nagusia, Deliberatibatik, Arantza Mendiarat, Telesforo Monson, e, Laborategitik, Malen Dominguez. Eta beraz, guk prestatu ditugu bakoitzantzako e, galdera bana, lau galderekin hasiko gara, sola eta gero esan bezala, basabalduko gu, eta dozeinek nahi madu, baukera da galderak egiteko. Eta beraz, lehenengo galdera zuretzat, nahi Zergatik deliberazio olatua? Zergatik sortzen da orain horrelako olatu bat? Ezkerrik asko joan eta arratxalde hon guzti e, Bona, bueno, egia esan, deliberazio olatua gertatzen ari dela esaten da orain. Ez prozesua hobek orain guak direlako erritarren batzarrak edo deliberazio prozesu hauek 60garren hamarkadan hasi ziren, baina egia da azken al bolada honetan, ba, ugaritu egin direla, ez? Eta ba, deliberazio olatua ematen ari dela deitzeraino. Eta nere ustez, hor badaude oinarrizko arrazoi batzuk, esango nuke e, alde batetik e, ba, azken amarkadan edo azken urteetan, ez? Ba, gizarte bezala ditugun erronke hartu dute alako konplexutasun eta magnitude bat inoizkoa ez bezalakoa. Eh? Eta baita ere, ba, gizarte bezala Ba, inoiz ez bezalako ziurgabetasuna, ez? E, ziurgabetasunari aurre egitera behartuak gaude. Eta, ba, kontestu horretan, ez? Piska kontestu komplexu horretan, e, gertatzen dana da, alde batetik, bueno, demokraziaren krisia delakoa, ez? E, esaten dute. Bueno, baita ere, egungo kontestuak baita ere, e, bere oinarrian dauka, uste, funtsezko arrazoi bat dela, e, merkatu libreko sistema kapitalistaren garapena bera, ez? Eta horrek, e, ze azkundera eta ze eguerara eraman gaituen. Eta horre, ertsikilotuta dago esaten duen bezala, ba, demokrazia demokrazia sistemekin. Eta esaten da, eh, azken urteotan, demokraziaren krisia ez, bizi dugula, eta horren inguruan badira bi fenomeno ageriko. Alde batetik, ba, geroz eta gizarte individualistagoa bizi dugu, herritarrak, e, eh, ba, eta urrutiago gaude, ba, erabaki akartzen dituzten oiekiko, sistema politikoarekiko, oso arrakala laundia dago, instituziokiko eta administrazio publikoarekiko, ez, eta bono nola baitez, horrek eramaten gaitu, e, ba, geroz eta gutxiago parte hartzea, ba, demokraziaren sistemak laburtean behin, bozka sistema horta zaratago, bueno, ba, guztio eragiten diguten erabaki publikoetan, edo esanguratxoak izan daitezkeen erabakietan. Hori da bat, eta bigarren aldetik dago baita ere beste fenomeno bat, e, gobernuetan, edo badago aleko aitortza bat, erabakiguneetan instituzio publikoek, beraiek bakarrik ezin dietela aurre egin. E, paraima honetan erronka hauei, zetan Eta nolabait lankidetza sareak behar dituztela, beste era bateko implikazioak bilatu behar dituztela, bai herritarrekin, zen gizarte eragileekin, ez? Zortaz, ba Bi fenomeno horiek lotuta, ba, deliberazio olatu honek, edo prozesu deliberatiboek bilatzen dutena da, herritarren ahotsa jasotzea eta herritarrak modu esanguratxoan inplikatzea e, erabaki publiko batzuetan. Ez ez du esan honek guztirako balio dunik, baina e, badira erronka batzuk, badira erabaki batzuk, badira e, irakundeek abiatu beharreko estrategia batzuk, epe luzekoak direnak, dilema puntua dutenak, guztioi eragiten digutenak, eta hor bada ez, erakundeen partetik borondate bat prozesu horiek herritarrei irekitzeko, eta herritarrei papel protagonista hori emateko e, eh, ba, erabaki batzuetan, gainera deliberazio publikoek eh, albidetzen dute geroz eta anitzagoa eta pluralagoa den gizarte horretan herritar ezberdinen ahotsa jasotzea eta guztiak nolabait ordezkatuta izatea eta beste alde batetik eskaera hori ere bai, ez? Txanponberaren bi alde bezela. Alde batetik herritarraku aldendua gaude, erabakigunetatik eta instituziotatik, baina baita ere parte hartu nahiko genuke, ezta? Ba, guri eragiten diguten eh, erabaki batzuetan, edo nahiko genuke gure hitza eman. Hortaz, uste dut, bueno, ba, prozesu hauek horretarako bide ematen dute, ematen dute bide herritarrei herritaren ahotsa beste modu batean jasotzeko, eta horregatik ematen ari dira eh, modu, eh, modu puntualea, baino baita modu egonkorrean hainbat instituziotan. Da horren ardi da, aste honetan, eh, Belgikan, Bruselako parlamentuak hartu erabakia, herritarren horrelako batzar bat, zarbat, deliberazio prozesu bat, instituzionalizatzeko beraien erakundean, ez? Ba, ez modu puntualean, baizik eta modu egon korrean, urtero, urtero, ba, erronkazkoak diren gaiak herritarrekin batera ez da baidatzeko. Hortaz, bueno, hori da nere ustez deliberazio olatuaren arrazoia. Mm -hmm. Eskerrik asko nahiara. Eta e, eh, nahiarak bere hitzetan nahi aipatzen zituen erakunde publikoak, erakunde publikoak dira horrelako eh, prozesuak sustatzen dituztenak, eta Gipuzkoako foro Aldundiak kasunetan erabaki zuen eh, Gipuzkoako herritarra matzarra sustatzea, eta horrekin lotuta eh, parte hartze zaileko zuzendari Mikel Pagolari galdera, zergatik erabakitzen du Gipuzkoako foro Aldundiak Gipuzkoako herritarra matzarra sustatzea. Bueno, arratsalde Ez bakarrik erronka horrelako prozesuak sustatzeko, baizik eta horrelako prozesu bat sustatzeak karren ondorio guztia asumitzeko, nik uste dut bigarren gozati hori oraindik ere garrantzitsuagoa dela. E, bueno, etorkizuna ere ikizeko nazioarteko kongresuaren e, kontestu hori aprobetsatuz, e, aldun proiektu honekiko eta bar, etorkizuna ere ikizekin erabaldututa dago. Etorkizunarek izaik urtero urtero bere ekosistemaren barruan ateratzen ditu diru laguntza lerro berezi batzuk, herritarren proiektuak izenekoak eta 2008 bagarren urteko edizioan, ba, momentu honetan hemen aurkitzen diren bai Telesforo Monzon herri laborategia eta arantzazula Gipuzkoako berrikuntza sozialeko erreferentzi zentroak, elkarrekin aurkezu duten proiektu bat. Proiektu hori zena, hain zuzen ere, nola baitere, deliberazio prozesuak herritarren e, asamblea bitez, nola baitere e, gipuzkoan sustatzeko ekimen bat. Hori, aldundiak bere egin zuen, proiektu hori honartu zuen, herritarren proiektu gisa e, finantzatu izan zen, evidentemente diputazioak berak e, sustatu behar zuen, eta sustatzea baino, nik uste lanketa gehiago egin behar izan dugu lehetxe barruan, jakiteko ze esparrutan zen galdera izango zen, eta ze erronkei aurre egin genei izaeken, eta erronkoiek suposatzen zutena, ea nola asumitu genezaken. Garbi dago orduan, printzipioz egoera hori izan eta ainarak egindako diagnostiko horretan ipatutako bi e, erabat, e, ados nago bereiekin, Eta hori aurre egiteko etorkizunarik izen barruan azken hilabe eta azken urte hauetan e, indartu den lan egiteko estrategia da lankidetza gobernantza sustatzearena. Lankidetza gobernantza sustatzeko adibiderik praktika edo esperimentazio gune bat bezala ulertu daiteke, hain zuzen ere, bi erreferentzia laborategi hauek aurkezutako proposamena, herritarren batzar hori, hain zuzen ere, deliberazio prozesu berritzaile bezala. Aipotu du nahiarak ez dira berriak prozesu hauek, hemen inklusoki gipuzkoan ere, Ez horrelako ezaugarrekin, baino hausazko taldeak ere funtzionatu izan dute eta funtzionatuko dute, beste modelo batekin. Baino hain zuzen ere, ba, OCDek ezarritako parametroak eta lan egiteko moduak eta ezarriz aurreneko esperientzia da lurraldean garatzen dena. Eta nik uste, interesgarria dela. Esan bezala, prozesua berritzailea da, E, erakundeak eta herritarrak e, printzipioz e, aldentze prozesu horretan eta bar e, saieste aldera egin beharreko ekintza eta esperimentazio gune bezala, saiekelek egin behar dira eta saiekela hautetik egin ikasketak atera eta ikasketa hautetik gero ondorengo esperimentazioak garatu. Garbi dago ez dela prozesu errezte izaten ari, prozesu arren gaude ez dela prozesu errezte izaten ari, azkenean erpin asko dauzka, lan asko egin beharra dago, baina espero duguna da, e, bai, urtarrilean, e, laugarrengo saioa, laugarrengo aste buruara iristen garenean, eta hausa zautatuak izan diren, ogeita bi herritarrei, por eskerrak eman behar diego, ogeita ma parte hartzeko borondateatako goa zaldu gutelako, ea hola ere zer nolako, e, gomendio maila egiteko gaitasuna daukagun eta gero erakunde gisaea erantzuteko gai izan gintezken. Guk ere konpromiso hartzen ditugu. Orduan erakunde bezala e, gure ardura ez da bakarrikan diru laguntza bat ematea, e, proiektua martxan jartzea, baizik eta horrek guztiek atzetik dakarrena onartzea. Nik hori jarriko nuke balioan. Ta hemendikan aurre horrek ere ikasketak izan ditzake, zeren garbi dago herritarrek politika publikoetan gero eta eragin gehiago izateko horrelako ekimenak bultzatu beharko ditugula eta horrek ere legitimitatea eta kredibilitatea ematen jarrituko digula. Eskerrik asko Mikel. Eta Mikelek aipatzen zuen moduan horrelako prozesua garatzeko eta implementatzeko e, esfortzo handia, lan asko egin beharra dago eta badaude puntugako batzuk, esaugarrigako batzuk, horrelako herritarren batzarra diseinatzeko eta implementatzerako garaian, e, arantxa mendiara, e, elkarteko edo taleko kidea, zeintzu dira, esango zenuke direla, esaugarrik gakoak horrelako prozesu bat diseinatzeko eta abian jartzeko kontuan hartu beharrekoak. Arratxalde hon, esango nuke bost direla eta bostak garatuko ditut, Eh, el primero el primero el primero sería el compromiso de la institución y como Miquel ya ha insistido mucho en eso pues no no, no voy a desarrollarlo más nosotros lo que pedimos es que las instituciones respondan por escrito a cada una de las recomendaciones que hacen las asambleas ciudadanas. Las asambleas producen una serie de recomendaciones y pedimos simplemente que la institución responda por escrito a cada una de ellas y públicamente. El segundo digamos, punto importante en el diseño de esas asambleas sería la pregunta: ¿Qué pregunta se hace? Pedimos que, sean, digamos, que esas asambleas ciudadanas sirven para preguntas de largo plazo complejas, eh, basadas en valores, <laughs> eh, eh, y también preguntas de alguna manera que le interesa a la gente, es decir, que, que haya un debate en la sociedad y que esas, ese, ese debate se traslade a la Asamblea. El tercer punto sería la gobernanza, la propia gobernanza del proceso. Eh, tiene que ser una gobernanza plural. Por ejemplo, estamos viendo aquí en, en la Asamblea Ciudadana de Guipúzcoa, lo estamos viendo también en la Asamblea Ciudadana que se está haciendo en Tolosa. En ambos casos, todos los partidos políticos apoyan la, la, el proceso y eso garantiza que las, eh, las recomendaciones, aunque haya un cambio después de unas elecciones, pues puedan ser asumidas por eh, cualquier, cualquiera de los partidos eh, que, es, que, que esté a cargo. El cuarto punto sería la diversidad de las personas, la diversidad de los miembros de la asamblea. Eh, entonces, aquí seguimos una serie de criterios a la hora de sortear esas personas para que la muestra sea una muestra eh, descriptiva del territorio que, que representan. Eh, y a veces no es, no es, eh, no es suficiente simplemente eh, con eh, mirar la edad, la. El, el lugar de origen, el, el, el sexo, etcétera, sino también posiciones ideológicas para estar seguros que el, el grupo que tenemos, eh, que conforma esa asamblea, no esté sesgado. Y ya el último punto, el quinto punto, que es importante a la hora de, de, de conformar esas asambleas ciudadanas, es la diversidad de la información. Es decir, eh, asegurar que la información que llega a esta asamblea eh, realmente mm, re, represente todos los puntos de vista para que, de nuevo, las recomendaciones que salgan de esa asamblea sea, sean las, las mejores posibles y realmente respondan a un acuerdo de verdad entre una ciudadanía muy diversa. Qué Eta azkeneko galdera gure aldetik, eta ondoren zahalduko dugu ere, ba, norbaiten abelin baditu galderak egin, tarte hori dugu, guztiok galderak egin analizateko. Azkeneko galdera zuri, malen, e, Telesforo Monzon laborategiko ordezkari bezala, e, zein, zein, ikasketa gako, nabarmenduko zen ituzkete, zen zenituzke orain arte, eta zein lehenengu impactu ikusten alditu golako prozesuan. Ia da, orain, prozesua bian dela, saioak izaten ari ditugula, delibiazio de, saioak izaten ari ditugula, beraz, ez da prozesu amaituta dagoela, ez, eta ikasketak eta inpaktu bat, ez, horrei, amaitu hor ostean etortzen, o, e, partekatzen nahi ditugula, baizik eta abian den prozesu baten baitan, e, zeintzuk nabarmenduko ziren dituzkete direla, hasierako impactu hoiek, eta e, ikasketak, hasierako ikasketak. Bueno, ba, guk pixkat e, entzuten da, Gure artean komentatuta, lau puntu nagusi edo ekarri ditugu e, ikasketa moduan zuekin partekatzeko. Alde batetik, e, arantxak e, jada ipatu du, ba, aurre fasea edo prozesua bera hasi aurretik aurrez egin behar den lan guzti hori eta dilema beraren aukerak eta guk ikasketa oso garrantzitsu bezala ikusten dugu, ba, ea dilema hori ondo aukeratuta dagoen, ea benetan jendartean Gaibaten, eta, e, pilpilean dagoen gai bat den, eta beraz jendeak dituen aurre iritzi edo hoiek, ba, nola bait, e, ba, landu eta... E, Ba hori benetan galdera batera eramatearen garrantzia. E, dilema hori galdera baterako traslazio horretan ondo egitea itzulpen lan hori. Galdera garrantzitsua delako. Gero bigarrenik eta horrekin e, lotuta ere herritarren prestaketan ba, e, guk garrantzi handia ematen diogu edo ikasketa bezala ondori dugu garrantzitsua dela jendartean dauden ikuspegi ezberdinak e, eramatea herritarren batzarra osatuko duten herritarroiek jaso dezaten ikuspegi anitz hori eta nolabait beraien eraikiko duten iritzi hori edo jasoko duten informazio izan dadila ba, ikuspegi askotatik landutakoa, e, osatuena, e, bai, osa, inklusiboa eta xinplea, pixkat, e, abaniko oso bat hartuko duen e, jakituria e, izan da dila. Horre, bigarren ikasketan nagusi bezala, hirugarrena e, eragile ezberdinen implikazioa lortzea, horrelako prozesuetan, eta eragile guzti horiek eh sentitu dezatela prozesua beraiena dela edo nolabait e, aktore aktore direla eta ez e, hartzaile pasibo bakarrik e, prozesu hauen e, bai diseinuan eta baita egarapenean bertan ere e, eta horrekin lotuta eh prozesu honek eh niontsi hasi naiz telesforon baina ikusi dut ardatzpila bat hartu behar direla kontuan, e, oso prozesu konplexuak direla, bai teknikoki e, hartu behar diren e, irizpide kon, guztiak kontuan hartzeko, eta baita ba, e, prozedurazkoak edo urratxu guztiak ondo betetzeko, ba, e, badaudelako e, aspektu asko ba, kontuan hartzekoak, eta hori ikasketa bezala ba, e, nola bilketa egitea e, ikusten dugu oso garrantzitsua dela. Eta gero azkenik, ba, e, iruditzen zaigu dela aipatu behar den gauza bat prozesu hoben kostua bera. Ba, ba jendartean eragina eragin, bueno, eragin nahi duten prozesu batzuk, baina kontuan izan behar da, ba, e, prozesu zabaldu eta beste esparru askotara eraman nahi badira, ba kostuarekin ere, e, bueno, bar gera kostua zein den eta nolabaiteko oreka bat bilatu, ba, e, bueno, ikusteko ba, deliberatzeko tresna, tresnetan jarri behar den, edo, bueno, pixkat, e, masa kritiko bat, edo kritikotasun batetik begiratuta, ba, kontuan izan beharreko aspektu bat, badela diruarena. Oixe, oingot. Primeran, eskerrik asko, eskerrik asko malen. Azierako gogoetak, e, eta horiek gero urrengurtean, ez eukiko gogo gehiago sakontzeko eta, eta garatzeko. Bi prozesuak ere baloatzen e, ari gara, eta beraz horrek horreke bai ikerlari bitaldeari dira prozesuak e, astertzen, sakontasunean, eta horrek ere albideteko dugu, e, ikasketak eratortzea, eta benetan prozesuak daukan impactua ulertzea. Bai zabaldu nahiko genuke tarte hau, baukagu ama ramaos minutu, e, norbaite baldin bauzka galderak edo zuek ere bai gogoetak, bai? Nik galdera bat baino gehiago ingo nuken izango lizateke aprobetxatu ze hemen e, aipatu dugorain arte batez ere kostoso izan dela diseinua eta aurre guztia baino behin hori egin eta gero jadanikan praxian gaude, praktikan gaude. Hemen dako egun nolabait ere beste faktore garrantzitsu bat. Eta dira nolabait ere ekipo dinamizatzaileak, fasilitadoreak. Hemen bi enpresetako ardura daunak, bai Prometea eta bai Aztiker, e, nik galdetuko nizueke zuek ere nolari zareten bizitzen prozesua. Bueno, nik eh, itzein dezake Tolosako herritarren batzarran ingurun. Eh, tolosako kasun ja iru saioin ditugu, bi gelditzen zaizkiu. Aber, aventura bat izaten ari da. Gertatzen zaitena neri da, oa indik oso barru naola, e, saiatzen prozesue asko zaintzen eta bueno, e, uztartzen metodologikoki zaindu beharrekoa talden ikusten dana, nora iritsi behar deun, e, urrats bakoitzek eskatzen du na torrun oso, barru barrun nau. E, pentsatzen dut amaieran izango ditutela gako batzuk. Egia da esango nuke e, Tolosako kasun erronka Bueno, erronka bat izaten ari da anistasunen kudeaketa nik uste dut e, metodologia honi esker, eta bueno, ba, gero azertu beharko da zer da honatzetik, e, normalen prozesu hauetara urbiltzen ez dien profil batzuk e, gerturatu diela, hori osa da neinen, e, erronka ere bada, ze desberdintasunek nabarmenak dia inbat arlotan, hogeita mar batzarki den arten. Orduan, horrekin jolastea, e, arreta jartzea, hori ondo zaintzea, eta danakin ibilbide bateikia, inorkan ponutzi gabe, bueno, ez da erresa. Ez da erresa, taliberen, da e, profesionalki e, erronka oso polit bat ere. esango nuke guen hortan gaudela. Ba, gutxi daukat nik, eh? gehitzeko, eh? E, zorionek esan duen guztia konpartitzen dut, e, horrela da, nik uste dut eh, gako nagusiena dala, e, eh, ba, oitamar pertsoneko taldean dauen anistasun horri guztiari jarri nahi diozula atentzio eh, bat eta bueno, ba, momentu batean ere onartzea ba, niri adibidez pertsonalki asko kostatzen nahi zain, momentu batean onartzea e, eh, denei arreta maila berian ezin diegu jarri, ez? Eh, E, e, ezin da, ez? Eta e, aldiberian importantea da eta e, ba inorrez deskolgatzeko, ez? Egiten ari den lanar, lanetikan deskolgatuta ez gehatzeko, ez? Baina bai, bada hori erronka bat, ez? E, ba bueno, ba pixka bate e, guztiak bultzatzeko e, galderari begira eta e, anistasun E, horri guztiari bultzadak ematea, ba, ez da lan errexea, ba, batek behar dulako oso gutxi eta besteak asko behar dulako. Ez? Orduan hori orekatzea edo kasutan, e, bueno, bai, bai, bai. E, nik al, iguale gehitzearen, igual egila e, gero distantziarekin hobeto ikusten direla gauzak, e, nik ala ere daka zentzazioa e, oso ondo dijoala e, azkenean berez ere Ez, eh, jendea ere energi batekin etortzen da nik uste dut. baietza ematen dunean ere energi batekin etortzen da, eta behin gaian murgilduta, eh, nik daka sentsazioa ez da nok maila berean, eh, baina behin gaian murgilduta, Ba, ba, bueno, baia, ba, pixka bat ez? Gehatze zehala, eta, bueno, emaitza ibei da, ba, horre ronka badakazu, orduan, bueno, ba, berezko energi hori ere, E, ba, or, konektatzen dela, ez? E, eta hori ja gertatu dela Tolosan iruditzen zait, eh? e, Tolosan ja erdia baino gehiago pasa da eta konektatu da jendea. Eta konektatuta dago galderari begira. Eta esango nuke orokorrean ja badakitela nora jo behar da. Ez? Eta orduan e, nire kasuan behintzat ni bizitu nun aurrekoan konpartitu genuen gainera. ja e, jazta, Bai, ez? E, bajoiren bat egongo da, buka eraldea, beti egongo dalako, baina konektatu dira. Ez? Eta hori zan gure misilua, ez? erresta zaila bezala, ba, hori zan, ez? Galderari konektatzea, eta nola beti bakoitzak, e, ba, errexen zaion, e, ba, edo moduan, baina bakoitza pixka bat konektatu dala. Ez? Orduan, bai, nik hori esango nuke. Bai, batzuk esaten zuten eh eh bagoaz, ez? batek edo enchufada edo holako hitzak esaten zien eh asken saioaren amaieran. Ah. Ez da que mendik beste galderari gogoetarik partekatu nahi duzuen. Bueno, ni kanpotik, ez eh? ezagutzen prozesua barrutik, baina bueno, bueno, oso interesgarria iruditzen zait, eta nik uste horrelakoak e, sustatu behar ditugula, eta gaina bueno, ba, tematika eta arlo oso ezberdin ez? E, Piskaba jakinei nuke e, gai hauetan edo bueno, horrelako martxan jartzen dianen edo abiatzen dianen horrelako prozesuak Piskaba eta herritarrek aurretik badakiten zen, bat, zen barruan e, mugitzen ari diren, ez? Prozeduraren barruan, hau da, esan nahi dut, zenbatean joko kompromesu maia hartzen duten beraiek, herritar bezala, eh, dilema edo eh, problematika horrekiko, eta gero baita ere, zenbateko e, eh, edo exigentzi maila hartu dezaketen, baldundiari begira edo instituzioari begira, erantzun horretan, ez? Lehen hau, Mikelek esan duen moduan. Ez dakit, hor, eh, sortzen den arazorik, garbi daukaten, edo hori, ez dakit, nola saltzen dezuen jakinainuke. Eskerrik asko, Raquel. Ez nik uste, e, arantzak lehen zuzenean ez doipatu, baina e, prozesu hau ben gakoetako bat hain zuzen hori da, ez? Ba, benetan bilatzen da, herritarrak modu esanguratxoan implikatzea, eta horrek esan nahi du, asirati bukaerara, orduan, prozesu hau beba hituzten bat irizpide eta printzipio jarraitu beharrekoak, malenek ere esaten zuen, ez? E, Prozesu hauek ondo diseinatzen balima dira, evidenziak daude, e, beste hain ba, prozesu daudelako, erakunde territarren arteko konfianza maila hori areagotzen laguntzen dute. Eta hori gertatzeko, adibidez, eta espektatiba kondo kudeatzeko, asira-asirako momentutik erritarra jaso behar du informazio osoa. Informazio osoa eta modu gardenean. Orduan, e, bai informazioa prozesuaren antola erari dago berari eskatzen zaionaren inguruan. E, kompro, e, erakundearen konpromisoen inguruan. E, bere E, prozesuan trataera bera eta berak esaten duena nola egingo denaren inguruan. Bermatu behar da baita ere, prozesuan momentu oro berak e, informazio eskatzeko daukan eskubidea. Orduan, oso oso ondo eta tentuz zaintzen diren aspektuak dira, zehain zuzen ere bilatzen dena hori da, ez? E, talde hori egotea, ez? Benetan inplikatua espazio seguru hori sortzea, harreman ereduan eraldaketa bat egotea, ondo konektatzen, bueno, segura ero Beto osatuko du, e, baina ondo ondo zaintzen diren edo zaindu beharreko prozesuak dira, ez? Ba, ez dadin, ba frustraziorik sortu. Ze askotan, ba parte hartze prozesu batzuetan zu bazoaz, baina ez dakizu oso ondo gero hortik zer irtengo den edo zure ahotsa kontuan izango den eta hemen bai gauza hoiek, ondo zaintzen dira, ez hemen bai diferentzia dago horretan, ez? Ba, herritar hori ondo zaindu behar da, bere esan, erraztaiek esan duten bezala, ez? Ba, guztiei ahotxa eman behar zaie, ez? Hordan, ondo zaindu beharreko aspektu asko daude, eta bai diseinuan, eta implementazioan, la está en no me hubiera gustado que ya que tenemos la suerte de tener aquí a una participante en el, en el asamblea Ciudadana de Guipúzcoa... igual darle la palabra para cerrar este círculo y que y que simplemente bueno lo que quieras decir sobre el proceso ya que lo estás viviendo de en primera persona pues que la verdad que es un proceso que estaba es bastante informativo es info, informativo perdón y estoy aprendiendo un montón y estoy encantada estoy encantada, de verdad. Y pues eso, buscando preguntas, buscando respuestas y todo un poco. Sí. Y poco más que decir. <laughs> Qué ricasco. <risa> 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 y... <risa> eh, ez hartu ez du zuen hoi, baina nahi nuke igual azkenengo minutuak norbaiten ebali mahu zerbait esan, bestela... Bai? Bai. Bueno, eh, nik niretik ez, nire hasi berri janaiz e, eh, EHU nik ertzele bezala. Eta, e, eh, bai azpen nuke aniztasuna ezta. Dan fakturitako bat, e, eh, aniztasuna bai badala tolosako prozesuak nik uste eh, barrenatu do duen e, eh, bat, baina baita ere esango nuke aniztasun horrek dakala erronka bat, eh, inform, lehenengo bizai informatzaile hori, adioz, maila oidana ez, aniztasun horta, E, eh, Eta, bueno, ba, hoi, kategoia bai gure atletik eta bai zuen atletik e, bueno, ba, evaluazio bat eta horren ingurun, baina hoi bai izan lehikela e, faktoretako bat e, nire, nire ustez oso garrantzitsua. Bai, izan da erronka diseinuan eta eta erronka implementeratzeko garaian ere bai. Informazio fasea nola diseinatu eta zein. Ta hori honek esatu baietz, jarraitzen, jarraitzen, e, jarraitzen du izaten e, beraz ikasketa bat aterako gortik. Eta ba, gabe eskerrik asko guztioi, e, sola saldi labur honetan parteatzeagatik, uste genuen garrantzitsua zela ere, horrelako espazioa zabaltzea, ba, deliberazio latuari buruz gogo eta zabaltzeko, eta prozesuetan izaten ari garen lehenengo ikasketak e, partekatzeko. Eta beraz eskerrik asko, eta jarraituko gu, ari garena partekatzen.